Alderdi Popularrak eta Espainiako Gobernuak udalegea onartzeko pausuak ematen dihardute, eta bide horretan EH Bildutik argi utzi nahi dugu ez dugula onartuko Euskal Herrian udalek izan duten pisu historikoa eta instituzionalak entzerik. Madrilen osoko emendakina aurkeztu dugu, naiz eta jakin osoko emendakinak ez duela geldituko Espainiako eskuinaren asmo zentralizatzailea, baina nahi duguna da argi eta garbi utzi, geureak diren eskubideak ez ditugula besterik gabe emango, eta hemen udalek demokraziaz eta herritarren parte hartzeaz ondo funtzionatu dutela, eta gure eguneroko erabakiak independentzia sartzen jarraitu nahi dugula.